2019tik aurrera mutualista ziren edo izan ziren haiei, gizarte segurantzara jauzia eman aurretik eta integrazio hori eman aurretik, aukera eman zaie sententzia berri baten bidez, beraien integrazioa, errentaren aitorpenan beraien integrazioa mugatzeko, eta beraz diru bat ogasunak itzuli egin behar die, behintzat preskribatu gabeko urtei dagokionean. Eta eskubidea jakinaraztea, eskubide hori bera jakinaraztea, eta aldela eskubide hori egikaritzea erraztea izan da gure aldarrikapena urte luze hontan sententzia hori eman zenetik. Eta gaur, esaten nuen bezala, hori lortutako adostasun zabal bat lortu dugu. Gaur, Eusko Alderdi Jeltzaleak eta Alderdi Sozialistak, hau da, gobernuko kide diren bi alderdiek sinatuta eta baita ere Euskal Herria Bilduren sinadurarekin noski, adostu dugu Foru Aldundiari eskatzea 2023ko errenta aitorpenean gizarte segurantzak emandako datuen arabera, eragindakoak diren pentsionista guztiei preskribatu gabeko urteetako zein etorkizunetako errenta aitorpenaren zuzenketa egiteko eskubidea jakinaraztea eta ahalik eta modu erraz eta automatizatuenean zuzenketa egiteko aukera eskaintzea. Eta adostu dugu ere, hau ez dut hitzez hitz irakurriko, baina adostu dugu ere Bizkaia eta Arabarekin elkarlanean egitea lanketa hau, eta adostu dugu ere informaziorako eskubidea bermatzeko Aldundiko atari ofizial guztietan informazioa modu eguneratuan ere adieraztea.